Kaixo. Gasteizko udalaren kirol zerbitzua gara eta kirolarloko gaiak kudeatzen ditugu udalerrian. Gure egitekoa da kirolaren bidez bertako pertsonen bizimodu aktiboa sustatzea, estimulatzea eta erraztea. Udalerrian bizi diren pertsonek ariketa fisikoa egin dezatela alegia. Herritarrentzat lan egiten dugu eta kontuan hartzen ditugu kolektibo ezberdinak eta horien aniztasuna. Entitateentzat ere lan egiten dugu, klub, elkarte eta federazioentzat. Horretarako hainbat ekintza antolatzen ditugu. Kirol jarduerak programatzen ditugu, bai udal instalazioetan, bai ingurune naturalean. Udalaren kirol instalazioak herritarren eta entitateen eskura jartzen ditugu. Kantxak, gimnasioak, pistak, igerilekuak, rokodromoak, ariketa gelak. Gamarrako parkea eta Mendizorrotzeko kirol esparrua egokitzen ditugu, udan bertako berdeguneez eta igerilekuez gozatzeko. Hiriko kirol jarduerak, proiektuak eta ekitaldiak babesten ditugu, diru laguntzen bidez, materiala maileguan utziz edota laguntza teknikoa emanez. Udal instalazioen abonuak kudeatzen dugu. Erreferentziazko zerbitzuak gara horretarako. Eta beste administrazio, federazio, klub eta enpresekin lankidetzan aritzen gara, kirol jarduera sustatzeko eta aurrera eramateko. Gehiago jakin nahi baduzu, non gauden ezagutu edo zerbitzurekin harremanetan jarri, baduzu horretarako hainbat bide. Gure instalazioetara hurbildu. Udalaren weborrian begiratu. Posta elektronikoa erabili edo 945-161-555 telefonora deitu.